cerdo a terpear envidia. Y que la boa, bandit, ez dakit zer eman dian egitan, ez da, baina bai horrela leku bat non begiratu, izaten ala, euskal musikan batez ere nik musika oso desberdinak entzuten ditut, batez ere anglosajoiak, baina bai izan du dela pertsonai bat nora begitzeko, ez? Eta batez ere hori izan diteke, ez, eman didana. Agua. Cancer Moon gutxi entzun dut eta gehiago azken denboratan. Cancer Moon berez ez dira gehiegi aportatu Josetxok personalki, bueno, errango nuke gehiago ezagutu dut, gehiago inkluso bere bakarkako ibilbidea, bera kafeantzokian ezagutu nuen disjokei moduan, nik ere disjokei bezala imarritxun lan batzuk, eta hor ezagutu nuen, gero Xabier Montoiaren laguna zen, ni Montoiarekin ibiltzen nintzen. Eta bakarka, bueno, Cancer Moon, nik uste, bueno, berria zela bere denboretarako eta bere euskal panoraman. Baina gero bakarka ikusi nuenean ere flipatu nuen, ez? Tipo, hori, aintzindua bere denborera, eta, bai, ezakit. Gero ere ezagutu nuen berdea belde pertsonala, eta tipo oso humila, eta oso urbila modu batean ere, goxua arduan, dakit, bai, Josetxo gaukator gainera egin un kanta bat hiltzenean, eta bai, afektatu diazakit nola ere, baina, bai, uste dut, bai, zentitzen. Eurikaren oien dia Aton rumba, ba, aton rumba jaunitza afektatu, ja, noski, bai, ez da, bai. Baina bai, uste dut, egon dela horrelako aldaketa bat nire musika ibilbidean Aston Rumban sartu nintzenetik aurrera, ez? Zaten uste dut dagoela agian Joseba Irazoki bat Aston Rumban sartu aurretik eta Joseba Irazoki bat Aston Rumban sartu eta gero. Eta batez ere, ez dakit, bueno, bai, oso sentzioa da gauza honitz, badire, baina orokorrean erraren nuke ba, Aston Rumban sartutakoan agartu nintzen musikari edo zer egin nahi nuen musikari kaineroa naizela edo gustatzen zaitela ba lehen ere esperimentazioan ere egoen izan naiz baino ba segitzen alduela baizta adina edo urteak bete ba egurra sartzen ez eta hori ba garrantzitsua izan da gero egin duten musikan ere. Bai. Bueno, Beñata Txari ezagutu pertsonalki berando, musika, bere musika ere berando xamar eranen nuke, eta oso pixkanaka etorri izan den erlazioa izan da, batez ere orain ja erlazio musikala da, pertsonala ere bai, noski, eta bai, orain goz erranen nuke bainik garrantzitsuagoa izan behar duela Beñan nire bizian, orain arte izan du denaren baino gehiago, baina bai, garrantzitsua izaten ari da, ere bai, ba musika egiteko ikuspuntua aldatu, ez di aldatu, baina bai ikusten dut bere esperientzia hori, bere heldutasun horretan, erakasten ari dizkiala gauzak, orokortasun batean ikusteko, badidez gure proiektu badu proiektu berri bat eta ni nahiko azkarra naiz gauzak egiten edo batzutan gustatzen zaizkit gauza pila bat egitea eta venga pim pam pum eta honek ba igual lasaitasun bat aportatu dio eta ba pizkat proiektua orokortasun batean ikusteko eta orduan bueno bai hori bezala emango dizkit gauza gehi espero dut. Ez naiz bostetzen. Nacho Vega. Bueno, Nacho eman didana, ba, estatu mailan pixkat gehiago jotzearena. Musikalki, ba, diska bat grabatu dut berarekin, diskografia pixkat ezagutzen nuen, ez sobera.
baina mandiana izan du da, ba estatu mailan familia berri bat ezagutzearena, dela bere taldea, berak haunit zaintzen du hori, ba, tipo ezaguna da, baina zaintzen du ba, denen artean elkarturik egotia, eta ez, noski gara batzuk musikariak, profesionalak, lan kontu bat da, baina bai saiatzen da zaintzen, edo denen artean saiatzen gara zaintzen, famili gisako gauz bat, ez? Eta hori, ba, seguntze mailatan musikan, eta aditu dutenagatik, Madriden eta, ba, ez da horren erreixa, ez? Eta orduan, bueno, ba, uste dut hori, ba, aipatzekoa dela edo ikastekoa da, ez? Berak hori hau bultzatzea da. Duncan du. Bueno, Duncan du izan dudan eretzako mainstream musika norlako proba bat egitea Bikelen entzunekeren aritu nintzen pixka lehenago, baina beti duzu gauza hori burutan, ba, profesionalizatzen zarenean, ja kapaz izan entzaren horrelako gauzaren bat egiteko, ez? Ba, ez duzu inoiz egin, ikusten dituzu hortaz gara dikatzen diren musikariak haunitzetan, musikari handiak direla, badituzte musika indiak, musikari indiak baino beste pauta desberdinak, edo nik uste gaur egun nahazten ari direla musikari biak, baina lehenago batzuk hori argi zegoen teknika gehiago zeukatela besteak baino, eta bueno, beldur hori izan nuen ja kapaz izanen nintzen dunkandurekin jotzeko, ez? Orduan, ba portatu dira modu batean seguridade bat ikusteko, ba lana egiten badut, ba horrelako musika ere egiteko kapaz naizela, eta profesional izaten naizela, eta ba jendea pila baten aurrean jotzen aldutela, ba zuera urduri jarri gabe, eta bai, hori, erraio dut. Eurilla jarri du jendia, laster doa terpearen bila. Eurilla jarri du jendia, laster doa terpearen bila. Hehehe.